Kaixo lagunak, hementxe nabil, nere sale sozialetako izen artistikoan bila, eta jope, ja iruni joata ez dut ezer lortu. Joseba, beste bat, Joseba Andaliko. Joseba Andaliko, izen hori hartuta dago. Artista izango ekugare. Ba, Joseba, Jose Bandolero. Jose Bandolero, hartuta bandoleruare. Jope, Joseba Zilarte. Joseba Zilarte hartuta. Dana hartuta. Hau hartuta, zenbat artista da mundu honetan, ai ama. Iruñe, lagunduko jasun mesedez, sartu honea. Kaixo! Kaixo, bakizu artista guta zehala, hemen dakau Iruñe astitz eta lagundukoit, izen arroten. Guazen. Bera, Arka Kuxo deitzen da sare sozialetan. A ber, zeiru ditzen zaizu, Joseba Silisko? Hartuta dago. Bai? Katxiz la, mar. A ber. Jose, jendeak asko daki. Jo sí que sé. Pentsatu dezagun, Joseba Sektomia? Hau, libre dago? Bueno, horre utziko dugu, baina igual ere aldatu inbiarko dugu. Bueno. Topatuko dugu besten bat? Bai, guazen topatzera. Venga. Utziko dugu geroko. Venga. Denbora bestela jungoko zaigu, eta hasin behar dugu errezeta egiten, ondo? Claro, noski. Ba, ikusiko zu. Bueno, zukalden zemuz moldatzea. Primeran, sari sozialetan artista gutzain da zaudela, eta gaurkuan ikusiko du zukalden zemuz moldatzea. Bakite errezeta txukunak dituzula, Batata herria ingo deu labian, osagai haue guztiakin, eta seitana sartuko jau. Seitana. Zu badakizu txiste hori, badakizu zebertutan jaten duten veganoik. Ez. Seitan? Seitan. Veganuan, bai, eta inbernuan zer dutan jateu, Ai, ama. Bueno, guazen zailua, astea. Bueno, lagunak eta Iruñe, garatuko izuet pausuz nundik noa ebiliko gean errezetakin, bale? Bueno, azteko eta behin ingo deuna da batata labian erre. Ze goxua da, gozoa, gaina goxua eta goxua. Ingo deuna labian erre ostian iriko deu, pixkat ustuko deu, mami hori gainuntzeko zaekin naztuko deu, eta gero barruan sartuko deu. Zer naztuko deu bertan? Ba, ingo deuna da. Zer sartuko deu bertan, barkatu? Ingo deuna da. Baratzuriak pixka gorritu, tipulinakin, ondo gorrituta da honian, ingo deuna da tomatia zuritu, pepita kendu eta mamila txiki botako deu barroa baitare, hoi dena goxatzen deunian, botako deu seitana, barroa, puisketetan inda, komino pixkat, eta hoi izango da, gero betetzeko erabiliko deun osagaia. Vale? Gio, labetik ateatzen deunian, ingo deu tipulin adarrak xeetu, eta gainetik bota dotore jartzeko. Vale, hori bat, bi, hone ingo jo goetxo bat, saltxa batena, gazta urdinana. Ta betiten deu, normalen lapikuan pixka goxatu, gero gazta bertara bota, esne gaina, birrindu, kasu hontan desberdin ingo deu. Ingo deuna da, egosi ingo deu, eta egosi ostian gaztakin birrinduko deu, eta lodiantzea gelditzen bada, hemen olo esnia dakau, botako dio, eta horrekin krematuko deu, eta hoi jarriko deu goetxo bat bezala, batata gainean, eta hoi gutxi balitz, bi gauzen goitugu gainetik botatzeko. Bat, perretxiko hau salteatuko ditugu, gainen jarriko ditugu, eta gero hor binagreta beresi bat ingo deu. Beresia, ingo deuna da, geresi tomate horiek konfitatu pixkat, zuritu, mami horrekin gaztakin astuko duta peresi pixkat eta olilua, eta hoi gio gainetik botako dio. Jo, elegante. Elegante? Bai. Eta badakit, sare sozialetan eskaera intzula gukin hemen eoteko, eta deia jaso zendunien oso posi jarri sinala, ez da? Irrikitan zeundela etortzeko. Pila bat emozionatu nintzen. Bai, azkenean tontoarena egiteagatik partekatu nuen zuzeneko Twitchen ibiltzen naiz, besteak beste, zuzenekoak egiteko plataforma batean, eta bertan, justo egun batean egin nuen zuzeneko bat sukaldatzen, eta jarri nintzen tontoarena egiten, hartu zidaten klip bat, eta aprobetxatu nuen klip hori edo bideo motz hori igotzeko Twitterrera, eta esatera, Joseba, noiz deituko nauzu?
Ba, hemen dago. Ondo. Ba, placer bat zu hemen izatea, nola espozik izatea, eta zure ibilbidea, zure sare sozialetako gauzak eakutzi, taldi berian errezeta ingo dugu. Ados? Ados. Bueno, ingo deuna da, beitu, hemen dikan ingo zuna da, bai, 3 ale baratzuriana zuritu eta xetu, eta tipulina bai, bale? Ningoetena da batata laben sartu, eta beste alde batetik ingoetena tomate hori txukuntzen jarri, eta tipulin hauek egosten jarri. Bueno, eta hau esan da, lanian hasiko gea. Venga, bueno, ni aurreratu naiz. Hori da, kontatu iguzu, badakit hemen ibili gara, gure sare sozialetako nire izen artistikoan bila, zurire kostatu zitzaizun, ezta? Bai, bereziki, bueno, badakizu nire izena, Iruñe da, ez da oso ohikoa bereziki eine hori izatea, eta normalean sarea internet dago pentsatuta ingelesez. Bai, nire arginano naiz, arginano. Pues berdina, orduan, joan nintzenean, nola da, erabiltzailea sortzera, ze pasatu zitzaidan, bakarrik usten zidala Irune izatea, eta ni ez naiz Irune, ni Iruñe naiz. Eta nolatan Iruñe? Gutxi daude Iruñe, nolatan zea Iruñe? Ba, nire ama oso iruindarra delako. Ah, bai, Orduan, bai, hasiera batean izan behar nintzen Iruña, baina gero nire aitarekin solastu zen, eta bera Larraun Baiarako herri batekoa da, Lekunberri ondoko herri batekoa. Bai. Eta esan zion, bere herrian ez dela esaten Iruña, ze berez Iruñea izan beharko luke, eta de hecho deklinatzean Iruñetik, Iruñera esan beharko zen. Ni hor nago ere sare sozialetan pedagogia egiten. Ados. Eta hori, orduan azkenean gustatu zitzaion amari, Iruñe izena, ze azkenean hori da deklinatzeko erabiltzen den erroa. Eta horrela. Ona, Iruñe, ona, berexia, historia. Eta, bueno, sare sozialetan, arkakuxo zeatik antzea. Arkakuxo. Ba, hori, zin nuen Iruñe jarri, zen niregatik izango balitz, Iruñe izango nintzen, baina ez da kasua. Eta orduan esaten nuen, bueno, pues, sare sozialetan hasi nintzenean, karrerako lehenengo urtean nengoen, kazetaritza ikasten, hasi nintzen, niri idaztea ongi ematen zitzaidalako, eta ongi idazten dut, baina bazauden klasean beste batzuk hobe idazten zutenak, orduan esan nuen, hemendikan gaude pila bat ikasle kazetaritzan, ez dut nolabait destakatuko, orduan esan nuen, bueno, irratia, asko gustatzen zaititzak. Karo, hor, albistegietara zuzendutako irratia zen. Orduan, sintesia egin behar duzu, eta ni sintesia, pues, ez. Barkatu, txikitu egin behar dut, bai, lauki txikitan dena, bai. Eta orduan? Eta orduan esan nuen, bueno, lagun bat, pisukidea Twitterren zegoen, eta bega, pues, irekiko dut Twitterren kontu bat. Eta hor, klaro, Iruñe ezin dut. Bega, nahi nuen egin, pues, kazetaritza ez, pues, pixkat erabiltza ere ikasteko, ez? Kazetari izaten ikasteko. Eta orduan esan nuen, bueno, ni beti esan diate, naizela pixkat una moska kojonera, en plan pelma bat. Eta esan nuen, bueno, ezin dut hori jarri, en plan moska kojonera, edo euskeraz eulikakatia. Bai. Oso itxusia. Eta gero zer da zerbait pikatzen duena, ez? Eta pixkat, kazetaritzak hori egin beharko luke, ez? Pixkat... Bai, txilborrian nola sartu, eta belarrin sartu, eta pixkatola, bai. Eta, klaro, moskitoa, eltsoa... Esan nuen, bueno, ni oso handia nahi, zer da txikitxoa, eta pikatzen duena, bale, pues arkakusoa. Sartu nuen, arkakuso, erdikoarekin, eta azkenean, bazegon hartuta, begira, zuri gertatu. Eta orduan esan nuen, begira, arka, jada, bezala. Kentzen diot erdikoa, eta nez, arkakuso. Arkakuso, ados. Eta gustatzen zaizu orduan jendia isirik atzia eta jendian gainin ibiltzea eta hola? Bai, bueno, hori egia esan izan zela ikasi nuela desente Twitterren eta bereziki bideoak gero hasi nintzenean YouTubeen bideoak egiten, de hecho errezeta batekin hasi nintzen. Vale. Zer Erasmusean joan nintzen Lisboara, eta erakutsi zidaten errezeta bat, bertako errezeta bat, eta ez ahazteko grabatu nuen, eta hortxe dago nire kanaleko lehenengo bideoa. Eta da, bakalau abraz. Ikusten baldin baduzu eta oso graziosoa. Ze badirudi dagoela norbait kameraren atzean ni nolabait mehatxatzen,
ze badaukat aurpegi bat, malaletxea. Baina, bueno. Eta ze, arrakastatxuen zan eta horren arira esan zenun jarraituko, eta gustau zitzaizun da guztu ebilizinan da horregatikan, nola izan da ibilbidia? Ba, egia da, youtuberekin daukadala maitasun eta gorroto historia. Ze, da, plataforma bat, kostatzen zaidala asko edukia sortza, azkenean dauka lan asko atzetik. Azkenean pentsatu behar duzu ideia bat, prestatu gidoia, grabatu, eta niri gustatzen zaidana, kameraren aurrean, hasiera batean oso gaizki pasatzen nuen, beti nengoen atzean. Orduan, batean jartzea aurrean, bazen pixkat erronka oso handi bat. Eta orduan, utzi nuen, alboratu nuen, baina Twitterren beti jarraitu izan dut, azkenean idaztea da, eta hori. Eta gehiago gustatzen zaizu, errezago egiten dezu... Bai, errezago egiten zait, eta oso azkarra denez, baina, bueno, gero... Bai, pixkan papatekoak bezala botatzen dituzu, eta ez dezu esan duzun bezala gidoia prestatu behar, ez dakizain behar, eta... Txiki, hola eginda edo rollo Juliaz da? Horrelaxe, bai. Hau kenduko zuten mendikan. Gero, deskubritu nuela bapatean Twitch, zuzenekoak egiteko plataforma, gainera kanpaina bat jarri genuen hor, hainbat sortzaile batu zirenak, kanpaina horretara, eta, klaro, hor, egin behar zenuna zen zuzeneko hasi, eta jazun den zuzenean, eta egin behar zenuen bakarra zen, hitz egin. Eta nik nire... Esatez hau dago, eharra gauza, ez da? Nire egunerokotasunean daude, 3 gauza nagusi, egin behar ditudanak, bai ala bai. Dela, barre egin, bai, hitz egin, bai, eta jan. Ados ni izan berun jan lota kaka, baina bueno, hori baino pixka gehiago, bale, barre ondo da. Neriak hori dia eta irue. Osea, itzein barre eta jan, bale, lota kaka bai, ez da. Eta gero, transbertsalki gauza berriak ikasi. Ona. Eta bueno, horren arira, badakit hasi zinera Twitchen, YouTubeen, baina ere bai Instagram, TikTok, da nahi, emate jozu, ez da? Denari. Sare sozialeo plataforma berri bat ateratzen dela, hortzen agoni frogatzeko adibidez, Birrial izeneko bat egin dute duela gutxi eta nahiko famatua egin dena, ze bapatean saltatzen dizu notifikazioa eta esaten dizu, bega, atera argazki bat egiten zaudela. Eta dauka aurreko pantalla zein atzekoak. Vale. Orduan, imaginatu, zu zaude komunean, eta ateratzen duzu argazkia zure aurpegira, aurreko kamerarekin, eta atzeko eta kamera arruntarekin. Eta orduan, pues da, como ez izateko hain perfektua, ze azkenean Instagram eta sare sozialak orokorrean nahiko perfekzionismo horretara, ez? Badiru diela dena ematezun informala guazala, baina guain igual profesional edo... Bai, baina niri ez nahu engantzatu, orduan, badut kontua, baina... Eta, baina, zenbat sare sozial daude, Mordoba daude, egia zen asko eta asko ez ditugunak ezagutzen, ez da? Hori da. Adibidez, orain Twitter X edo isa dagoela hor batzuk mastodonera pasatu dira, dela software librean oinarritutako Twitterantzeko bat, baina eski hor, ez daukat aukerari gifak jartzeko, eta ni naiz gifen maitalea, denetarako erabiltzen dituz gifak. Dos. Vale, bukatu dut. Hori martxan zaude, oso ondo, ingo deuna da sarta jatea, botako zu bertara, olio tanto bautako jo, eta zutan jarriko deu. Vale. Nola botako du? Ni laban handiak egiten dut, eta beitu, moldatzen bazia honekin ebai, beitu, honekin, hartu eta bota. A ber, nafarra naiz, hemen unibertsitatean esaten ziguten bezala, ez badut dena botatzen, ez naburroak, pues, bakoitza bere estilora. Olio tanto botakoet, eta sukaldatzen jarriko dugu. Botako jomen pixkat, oso ondo. Eta, bueno, hau martxan jarri deu, esan deun bezala pixka pikatu deu, tipulak martxan jarritugu, eta bitartean jungo gara erreportai bat ikustea, zer dute zaizu? Nora? Nola, Zumardi tabernara, eta ikusiko zuen zer nolako ogitartekoak dituen bertan. Earrak, guazen ikustea. Kaixo Joseba, unaz naiz, Zumardi tabernako kidea. Hemen txegaude Herrera auzoan eta nahi baldin bazu Zumardi taberna erakutsiko dizut. Zumardi taberna Herrera auzoan dago, berez Pasaia eta Donostiako ekialdeko zonaldean, Altza herrian izango litzatekenan.
gure familia, pixka bat langabezie kasuengatik eta nahiko lauga nahi arreba ginelako. 1997ko abenduaren 3an euskararen egunean ireki genuen eta 26 urte dara magu. Hementxe gabiltza jota fuego. Orduan gu hasi ginena esaten genuena, guazen egitea zerbait herrikoia, zerbait kontutan izan da gainera ez ginela hosteleriak, ez ginela sukaldariak, ez ginela ezer, ez ginela familia bat behar batekin hasi genuela taberna. Baina genekin sukaldea, etxeko sukaldea eginez gero, aurrea jongo ginela, ez? Hasi ginen, pater kombinatuak, bokatak, aldan handina egiten, eta pixkanaka, jendeak goxoa zegonez, betetzen joan da, eta kriston fama hartu dugu, eta kriston bokatak, eta platerak egiteitugu. Jendeak ezagutzen gaitu horregatik, ez? Oso ondo jaten dalako, eta kalitate prezio inguruan oso ona dalako, ez? Ez da hain merkea, asko igo dalako edo zen nigertatzaiona, baina kalidad prezio puntu horretan oso ondo dago. Guri asko esaten digutena, adibidez, kuriosoa da, ez dakagula produktu estrella bat, ez? Dakaguna da gauzak asko eta oso goxoak, ez? Adibidez, bokatak oso handia ditugu, oso goxoak, baina ezin dizut bat esan. Beti jendeak esaten du, edo zen izan daiteke laguna, ez? Batzuri guztatzaio misto serrano simple bat, edo vegetalako osona dira, tortillako osona dira, ez dakagu izar bat, ez? Baldin bazute, bokadillo bat egingo dizuegu, eta aukeratu deguna da jor vegetala, igual osagarri gehienak dituena eta kompletona izan daiteken bat, ez? Baina, beste asko izan ziteken, baina, gaur jor vegetala egingo dugu. Baldin bazute, sukalderagoa. Hementxe ikuste dituzte osagaiak, ez? Ogia ireki, izango ditzake prozesua, mahonesa jarri, gero letxuga, tomatia, arrautza, denako orden horretan, ez erortzeko bokata, atuna gainean, eta gero ja izango zen jork eta gazta plantxan pasa, eta ogian jarri, ja ogia itxi, eta horakabu kristoren bokata. Kartan, izango ditugu, 30 bat bokata ezberdin. Azkean denak oso basikoak, saiatzen gara dena etxeko produktu izaten, ez, oso erresa, baina osagarri ezberdinekin joko pila bat ematen dizu, ez? Ez izan daitekelako xolomo ezberdina o petxuga ezberdina, baina osagarri ezberdin askorekin, ez? Vegetalean jarri dezakezu edo xolomo gaztata irugiarra edo urdiazpikoarekin. Eta horban nasketak, desente dira, baina 30-etik gora ezberdin egongo dira. Guk bi eskaintza ditugu edo erdia edo osoa. Azkenean bokata handia da, 45 zentimetro gutxi gora bera ditu ogi honek, duan zen ginen, bazatik ez, erdia eskaini, ez. Ogiaren historiare agondoan okindegi bat geneukan, ez, azkoeneko auzoan, ogi zaleak daitze zana, eta olako bokata bat zakan ogi erdiarena, ez, eta izin zutzegun oso tamaina egokia gure estiloerako, ez. Ordutik honea, ogi zaleak ja ez da existitzen, baina lortu dugu mantentzea gure bolloa. Gu saiatzen gara beti tokian tokikoa eta garaian garaikoa erabiltzen, ez. Orduan gure saiakera beti izan da hori, ez. Eta de hecho, nire oin beste proiektu batean banabilez, bazkidetza bidez, tokian tokikoa, garaian garaikoa eta modu etikoan ekoizten denarekin bazkidetza bidezko menu batzuk etxera eramateko egiteko, ez? Eta orduan guk garrantzia handia ematen diogu, etiko izatea sukaldean sartzen dena eta gero era berean auzoari eskaintzea, ez? Komunitatea lantzea, ez? Uste Zumardire komunitatea lantzen duen taberna badala. Beno, Joseba, hementxe, jor vegetala, gure proposamena. Jan nahi baldin baduzu badakizu, Zumare taberna, Herrera auzoan eta hementxe egongo gera. Eta bitartean bokata hautxe, zure kamerari gentzat. Aio, beste bat arte. Ai, ama, unax, ogitarteko barra guztia, Ona, hombre, erdila nola estezu eskeniko erdila. Norbait jutun beda nio esalako txikitza olako bajateko, ai, ama. Bueno, eharra itxura eta jarraitu horrela, goxatu arazten denoi. Gu gurian jarraituko dugu. Hementxe, barazkik martxan dazkau. Baratzuria eta tipulina. Nik hemen goain botako tomatia, jo esan dugun bezala seintana, eta hemen dakau ja, bakizu telebistan magia iteula, eta dakau hemen ja, batata erreta. Ingo deuna da, bi gauzatxo. Bat, esan dugu hauek konfitatuko ditugula, konfitatu, eskaldatu txiki bat eman, gero erresago zuritzeko. Orduan, erresago zuritzeko, ingo deuna da, baitu hemen, isa bat ingo diozu. Puntxatzkin, gehiagik gabe, asko sartzen bagea barroaka, gero buskatu itezaigu. Orduan, geruzan inberdio, azala nola, isatxo bat, denai, eta uretan sartuko ditugu, eskaldatu txiki bat eman, eta gero zuritzeko. Vale? Venga, hori lan hori banatuta dakau, esan bezala nixeitan amostuta gainutzekoak injungo naiz. A ber, hemen energia gehiagiak atela. Venga, bi huelta eman, eta tomatia barroa. Bueno, eta batez ere esan dezun bezala zuzeneko gustatzen zaizkizu orduan, ezta? Bai, besteak beste Twitchen hori egiten dut. Tarteka, egia da aurreko urtean pixka eta abandonatu da izan nuela,
baina sare sozial guztiak orokorrean, baina aurten ja berrartu dut. Ondo. Eta ze gai jorratzen dituzu? Zertaz itzitezu gehiena? Bueno, orokorrean nire sare sozialetan esan duan bezala, niri izugarri gustatzen zait hitz egitea, orduan aitzakia da. Aitzakia da? Aitzakia da hitz egiteko. Berdin du zertaz, baina, bueno, da... Baina okituko dituzu gai batzuk gehiago gustatzen zaizkizuna bestia baino, ez da? Bai, pues adibidez, Twitch normalean lotzen da bideojokoekin, eta ni bideojokotan naiz oso txarra. Bai. A ber, ez dan nire pasioa horrela, jokatzen dut, baina oso txarra naizenez, pasatzen dut ongi txarra izaten. Bale, izan behar du. Gauz, bizita ondan ondo pasatzea egin behar da. Eta zein da bideojokutan jolasten dezu? Oraintxe bertan gaude nahiko biziatuak Minecraftera eta Valorantera. Bai, sonatzen Minecraft, baina zertan datza horrek? Minecraft da mundu bat kuboekin sortua. Orduan, ematen dizu aukera, eraikuntzak sortzeko, egiteko abentura, zeude zombiak, daude eskeletoak geziak botatzen dituztenak, eta da oso pixel estilokoa. Eta Valorant da gehiago shooter bat disparatzeko, baina... Ni pixel, shooter, waster, hoster, ni oso silvestria naiz, Iruñe. Sare sozialak bazkal, baina justu dakit argazki bat eskeitzen horbetan. A ber, kontatu bitzo edanak zertan datzaenei. Bueno, shooter da disparatzeko joku bat vale. Dela, eta pixela berez pantaiak eta irudiak informatika, bueno, niz nahiz aditua, eta... Nere onduan bai. Baina ikusten ditugun irudiak pantailan daude pixel mini laukitxo batzu. Bai, pixelatua, ez dago lain kalidate honekoa. Dago karratuan oinarritua. Orduan, pues, joko hau ere dago karratuan. Baina tira, esan dizuan bezala, nik bat jarrita, naizela anti-gamerra, ez gorratu ditudalako, baizik eta oso txarra naizelako. Eta norbait, etortzen badara, esatera, oso gaizki jolazten duzu. Badakit, esan beste gauza. Eta, bueno, bestela ere, pues, ez dut alboratzen nire kazetari lana. Bai. Eta egiten dudana da elkarrizketatu. Oraintxe bertan nago, nire ingurukoak elkarrizketatzen. Nire ingurukoak edo gauza batengatik edo bestarengatik nola bat miresten dudan jendea eta gustatuko litzaiakena nire jarraitzaileak edo nire komunitateak ere ezagutzea eta gainera badut zortea direla pertsona batzuk oso gauza interesgarriak egiten dituztenak, ez? Eta normalean agian ezagunak dira alor batean edo lotzen dira alor jakin edo espazio batekin eta hor nire helburua da ezagutza benetan norden pertsona hori. Ados. Bueno, isildu etxe egiten horrez, da? Ikusten duzu bezala, ez? Oso ona. Bueno, hau ingo deuna da iriki. Aldeu iriki, horrela xe ingo deu, tak, pixkatik, eta mamila pixkak enduko jot, eta naztuko deu gainontzekoakin. Beitu, hemen aldiazuna egin da, betu, hauek segitu enengo dia, Emango liu beste 30 segundu. Baina bitarten nola gero hauek salteatu inberrituten, aldizkiazu, pixka banatu horrela, bale? Pixka banatu, gero salteatzeko, bale? Hauek modan egon dira TikToken eta... Bai, nik ikusi ditut kutsa batzuetan. Bai? Orduan jendeak egiten zituena zen hartu ezakit aziak edo zer eta jartzen zituzten kutsa batzuetan eta azten ziren horrelakoak edo antzerakoak. Egia esan goxuak dira. Guk hemen beti kultiboko perretxikuak oitutak geunden barren gorrik ikustea, txampiñoiak, betiko txampiñoiak. Eta egia esan, eharrak dira txampiñoiak, baina beste, asiatik etorri dianak gehienak beste kultiboko perretxiko hauek, asko gustatzen zaizkinei, balekuak, shitakiak, txiki hoiek, shitakiak onto textura bezala daka, eta egia esan oso goxuak dira. Shitakiakin egin daiteke, eta da oso erreza eta oso ona, bakizue Galizian olagarroakin nola egiten dute pulpoa feira, pues egin daiteke berdina, baina shitakeakin. Shitakekin, olarro izango bazaren bezala? Hori da, oso fin moztuta, kasi karpatzio baten moduan, eta bea patata panaderoekin. Ona. Panaderoa, edo patata egosi hoiekin. Patata egosiak, eta gero piperrautza botata gainetik olio virgina, eta txak. Ona. Bueno, hemen txe, hau, listuak hau. Kendu jau, hor sartuko zaigu desente
Osa, danetzei guzartuko, baina, bueno, erdila utziko dugu, makarroiei botatzeko, oso zeingo dugu. Hori, dena probestu behar da. Dana, hori da garrantzitsuena. Eta hemen askotan bastarren usten deuna, eta hemen, ez da ezer barroa, hemen gaina dano taperrakin jutegi gero etxea, Bai. Soltatzean nian, sobratzean nian, taperra etxea. Gio sosketa iten du, abertzenek edaman taperra. Hemen ibiltzea, hemen falta zeiguna da, komino bota, zutik kanpo botako jotela, horrela xe, eta hau listu dakau, gero betetzeko. Bale, beitu, hoiek listu aldazkazu ja. Beitu hau ezea errexin goitugun, Ikusi zuek, ere tomatek, edo tomatek, beitu hemen pixketik ikin dizu, Bai, nik uste dut batean. Baina horrela ingozu gero, rast, eta beitu ze gauza errexa, tomate zuritzia, behin egozi txiki bat eman dionean, Eta gutxi eman bertzaio, bestela desing iteza izkigu. Gero hola xilagako ditugu danak, ezta? Bai. Bale, lasai hartu, ez da opersikan da. Ados. Zuen mingaina eman, hoxe ondo dituzta. Eta bakizu zer den azken aldian erosi dudan etxeko gailu marabillosuena? Zein? Airfryerra. Airfryerra, hori da, labe txiki hoi, ez da, freidora... Vale. Aire freidora, o nola esaten zaila. A ver, aire freidora, jendeak aire freidora ditzen, nire ustez da, labe txiki bat. Bai. Azkenian eman dio freidora hitz hori, baina azkenian labe txiki bat da. Aizia da, berua botatzeu, erresistentzi batekin, labe batek iteun gauza berdina da, gutxi gora, bera. Kontua da, etxean ez dudala laberik, orduan da... Eta orduan hori erabiltzen dezu. Eta zen danetik sartzezu berta? Bai. Baina bereziki oso ongi funtzionatzen du gauza kongelatuekin. Egiten ditu eta bai, adiez, patata frigituak egin nahi baldin badituzu, ongi geratzea, hobe geratzen dira kongelatutakoak egiten badituzu. Bai? Bestela igual lehortu iten dia gehiagi. Bai, edo ez diozu puntua oso ongi hartzen. Adiez, nik horretan egiten dudana da lehenengo txikitu eta sartzen ditut mikrobinean. Bai? Piskat egosteko eta egiteko. Eta gero ja... Hor bukatu. Bai. Ona, nik egila esan ez dut erabiliko handikan, Baina tokatzen mazait, erabilikoet. Baina nire gutizia da hartzea, olako tomatiko hauek, eta jarri provolone gazta erdian, sartzen duzu, urtu egiten da, eta tomate xamurra gelitzen dira, gatzaga bixa otal hori ja, eta venga. Eta horrela moztuta, hobe. Hemendik aurrera, hori hola moztuko zu, oso ondo. Bueno, hemen txe esan bezala, Listo da gau jadana, gero hemen utzikoet, gero igual laben golpetxo bat emango dugu bairua ateratzeko platerea. Eta, bueno, challengeak eta ite alditu zure bai. Ba, begira, galdera oso interesgarria da, zegia da, adibez, TikToken nia hasieran sentitzen nintzela oso zarrunoa. Baina, gero da oso kuriosoa, ze datuen arabera, esaten da, erabiltzaile media edo kopuru handiena dagoela 27 urtetik gorakoak. Beste gauza bat da, nork sortzen duen edukia, baina kontsumitzaileak, bai. Bai, emateu TikTok gaztetxuen ogo dala, ez da? Bai, baina hori kontua da nork sortzen duen edukia. Eta hori azkenean dela ikustarazten dena, baina gero nork kontsumitzen du gehien. Eta gaztetxuak eduki gehiago iten du, edo helduak iten du gaztetxuekin, edo nola dijo? Ba, horrein, geroz eta gehiago nik uste dut normalizatu dela adin guztietakoak egitea. Eta challengeen kontuarekin nik orokorrean ez dut egiten, baina duela aste batzuk, bai egin nuela bulego taldearen azkeneko abestiarekin. Challenge bat martxan jarri zuten eta abestiak egin nuen berez, bikoteka egin martzen, nik egin nuen bakarrik. Eta esan nuen, bueno, animatzen denak, egitea duo bat da aukera ematen dizu TikTokek, plataformak berak, bideo hori hartu, eta zuk parean, zure irudia jartzen da parean, eta grabatu dezakezu hori. Bestearekin bideo egiten egongo bazina bezala, edo imitatuz, Dana sartzen nahi zaite, eundoko egiten nahi hemen, Ai, ama, dana sartu zait. Ea reindi gorkoan bai. Bueno, eta lehen esan dezu gifak asko uste zaizkizula, ez da? Bai. Eta hori ez alda zarra geratu, guain ez aldiak gehiago erabiltzen zeak, stikerrak edo. Bai, egia da millennialon kontua dela gehiago gifeena, baina, stikerrak ere orain WhatsAppen, Telegramen, dira lo más, badaude batzuk, gaina orain depende mugikorra
aukera ematen dizu ere sortzeko, zuke sortu ditzazkezu. Ez que nik parrea botatzen hori lagunan eta kuadrian eta zera, eta gero jartzi izue menxea kokotian sakurran bustana, gero bestiak ez dakize, bialtzu, eta gila esan parreara azteu du arki, Claro, es que lehen zen, aber kontuz, argazki honekin non argitaratzen duzun. Orain ez, orain da, sticker ateratzen dizute. Claro. Ai, ama. Bueno, hementxe, oso ondo, Vale, oso ondo indituzu, txukun eta garbi, hau, urakin bakarri dakau, gero uretakin pasata listo, hau beteta dakau gero laben sartzen. Mil esker. Bueno, ikusiko dugu hemen, tipulina bak ikusi berritugu, a ber, bigundu zaizkigu. Ingo deuna da, bertatik atea, botontzin sartu, gazta urdina sartuko zu barruan, eta birrinduko zu. Ikusten bazu, lodilla daula, orduan botako jogo esnia, bestela ez dio botako, bale? Eta gaztzik ez du biharko, zeatik honek emango jo, sustantzia, bale? Eni ingotena da, sartai bajarri, perretxiko jak salteatzeko, eta ospin berezi hau prestatu berdete bai. Bale, hau hemen, inberten hau matxan jarri, eta gazta hauek lauki txikitan ingoitut, eta bani joa. Bueno, bai garrantzitsua da, eta gauza bat dakasuna eharra, zure sare sozialetako eduki guztia euskeraz dela, ezta? Hori da. Ze ona, ezta? Zergatikan esan zen urola nahi zendulain. Ni oso YouTube zalea naiz, eta orduan gustatuko litzedaken edukia, ere euskeraz egoteko aukera izatea. Bai, zuki igual ez tezuna eukik, guztoko zitezun bestek eukitzia, ez da? Bai, ze azkenean aukera izan behar dugu, behintzat gure hizkuntzan ere jarduteko, ez? Ba, esaten dugun bezala gure egunerokotasunean euskeraz bizi nahi dugula, ba, sarean ere gure bizitzako beste espazio bat dela, ba... Dudik gabe. Eta oso eduki gutxi da euskera, danak euskera ziteuenak? Gutxi gara geroz eta gehiago eta hemendik gustatuko litzedak ere animatzea jendea edukia sortzea. Ze edukia denetarik egon behar du. Gaietan eta formatuetan eta ere askotan entzun izan dugu kalitatea. Zer da kalitatea? Kalitatea oso subjetiboa da. Orduan... Zena ez eduki kalitatezko edukia esaten naizea. Bai, batzuk esaten dute, euskeraz ez dago kalitatezko edukirik. Bueno, pues, guazen lehenengo sortzera, egotea. Ez bada, normala esotea, ez kalitatezko, ez kalitate gabekoa, ez da? Bakoitzak aukeratuko du, noski, egoteko ere behar duguna da, nola baiteko komunitatea egotea eta ere babesare moduko bat. Ez bakarrikan kontsumitzaileen aldetik ez, edo nor gure edukia kontsumitzen duen aldetik, baizik eta baliabide aldetik ez. Nik uste hau ja, eta nahiko... Biguña, ondo gelditu da, no? Bai. Zu usten dezu niragatzin bihar deula? Fibratxua dazka? Esango nuke ez dit. Ez? Bueno, hemen geratu da pizkatxoa. Birrindu pizka gehiago, eman neurra, bai. Bildurre gabe. Fibratxoianak dezein arte. Ba hori ez, azkenean ari gara ere aisialdian eta beste espazio batean, gainera bereziki nerabeak eta gazteak denbora asko, bueno, ez, mundu guztiak pasatzen dugu denbora desente sarean izan, komunean gaudela TikToken, Instagramen, ja WhatsAppa idazten zure auzokidari. Dudik gabe. Eta euskeraz edukia egotea momentu honetan ere kasi autopolitiko bat da nire kasuan. Ze azkenean ni Iruñekoa naiz, Nafarrokoa, eta hor azkenean nik sorte izan dut ereduan ikasteko aukera izan dudalako publikoan, baina Nafarroan depende non jaio edo non bizitzen zaren, pues ez duzu aukera hori ez, bereziki herribera aldean. Ba bai, dudik gabe. Bueno, ze musikoa hori, guain? Ba, nik uste dut. Daiko gurre mandio zula. Itxura erra horrek. Listo? Bai, listo. Ingo deuna da behitu hau mendikan atea. Hau horrela utzi. Hau, erraskara. Eta listo, bago atxerrek itxarraka. Ai, nik hemen jarri eta hau berotzen perretxiko kiteko, eta astu intzai botatzea. Bueno, eta zukatzetari zehala. Nola ikustituzu komunikabideak? Oiko komunikabideak desagertu ingo dira? Denak sare sozialetan ibiliko gehan mendik aurrea? Ba, nik uste dut jakin behar dugula leku guztietan egoten, ez? Baina bai egia da ikusi dela nola komunikabide tradizionalak ikusi dituzte hasiera batean sareak
arerio bezala, baina argi dago. Goain behaietan hor daude, ezta? Horixe, eta nik uste dut orain garrantzitsuena dela pauso bat ematea ez, eta edukia sortzera sare sozialetan, ez? Eduki propia, eduki ikusentzunezko edukia, azkenean ere gu oso jendarte azkar batean bizi gara, ez? Goain dana bai, dana atzoako, ezta? Eta orduan, hori ere behar du, eta nik uste dut ere aukera oso handia dela, kazetaritzari dagokionez, azken orduko albisteak ere zuzenean kontatzeko eta zuzenean zabaltzeko aukera ematen duela. Ez que gertatzen da, askotan batzutan, gaurre bai, albisteak ikuste dituzu, eta mobilakin basabiltza albistetako erditaz kontuatu zea, ez da? Edo irakurtzen duzula webgunean egunkari baten urrengo egunean badakizu. Bueno, nik esango dut, niri planaza iruditzen zait, gozaltzea, pintxoakin, urakin, dena delakoakin, eta hor egotea lasai, egunkaria irakurtzen. Budi gabe, ze gauza ona. Eta inorkiz molestatzea, bese. Garrantzitsua. Bakian bizitzeko. Ondo. Bueno, ni usten dut hori ja bero puntua eman dioula, eta gaina galanta data etzaigo ostuko, ingo deuna daia atera emendikan. Vale. Egarra itxura, hau egarra ongordoa, Ona. Seitan jamer dula esan dezu, no? Arratzaldeko seitan. Bai, baina... Ni uste lehenu jamango joula, eguardine bai. Bueno, hementxe, dena martxan dakau. Bueno, eta, zukin dituzun elkarrizketa hori guztitatik zin izan da hola, indizuna hola, o sorpresa bat izan dala zuretzako edo? Jo, eski esango nuke guztiak, zazkenean ingurukoak ditut. Orduan egia da, aukera izan dudala, ere, beste modu batez, nire lagunak edo nire ezagunak botako dut horra. Bai, atera, bai, bestela dezin ingo zexiguta. Nire lagunak eta ezagunak ezagutzeko. Eta ezakit, espazio hori ere urekin partekatzea ere espeziala. Ona. Bueno, hori ez deu erabili biharri izan, ez da? Nahiko xamurra gehatu zaigu, ez da? Bai. Oso ondo. Ingo deuna da, nik hemen platartxo hartukoet, eta txiri jartzen jungo gehala dena lasai. Bueno, eta, hau ez da, sare sozialak zu kazetari zea, zein da zure ogibidea zehazki? Oso galdera interesgarria. Zergatik, Ni berez, neure burua eskatzen diatenean, definitzeko, nik esaten dut, marisaltxera. Marisaltxera, hori badakigu, baina hori badakigu. Bai, eta saltxea ezberdinetan ibiltzen naizela, bueno, literalki ez, baina bai ezberdinetan, hainbat kontutan, baina egia da, ni beti, txikitan izan nahi nuen, itxas biologoa. Bai? Bai, ze, orkak eta izurdeak, baite ditut pilo bat. Gero 3. DBH-en ikusi nuen, ez nituela algak ikasi nahi, gero konturatzen zara dela... Gauza asko ikasi behar da horrez gain, ez da? Dela funtsezkoa ulertzeko ze ekosistema dagoen, leku ezberdinetan, ez, urazpian bada ere, esaten nuen, hitz egitea gustatzen zait, idaztea ongi egiten dut, gustatzen zait ikastea, kazetaritza, eta gaur beti ikasten, ez da? Bai, eta kazetaritza ikasi nuen, baina horretikan oso bigarren batxiergo kritikoa izan nuen, eta erabaki nuen 2 urte erdi sabatiko hartu, eta egin nuen goiziklo bat, animazio soziokulturala. Vale. Eta izan zen, kriston esperientzia. Osea, gustatu zitzaizun asko, ez da? Bai, Iruñeko ezitzaile eskolan. Eta zertan datza zehazki kurtso horrek, animatze horrek? Hombre, jendea animatu behar dela, baina... Bai, osea, izan zen oso ona, ze bertan eskola horretan, egiten dizutena da, pixkat enfokatu ez dela bakarrikan, agian esango duzue. Hoteletako ez, udako hoteletako animadoreak edo begiraleak ez. Osea, doa arago. Zarete, edo gara nire kasuat, oinarrizko ezitzaileak, zuzenean harremanetan egongo zarela pertsonekin, eta jakin behar duzu, pertsona horiek daudela taldean, daudela norbanako osatuta, eta izan daitezke adin ezberdinetakoak. Ze, eskola berean ere, bazeuden gizarte integrazioa, horiek gehiago norbanakoan zentratuta, aurrezkuntza, aurretan, baina aurrez beste, nortzuk dira aurren arduradunak, nola bai? Gurasoak. Errak triskantza, ez da? Eta, gero,
animazio soziokulturala, orain dela animazio soziokulturala eta turistikoa, eta hortxe da gehiago taldeetan. Ona. Baina, gero hori, kazetaritza, gero esan nuen, agian tesia, ez. Eta orain irakasle bezala nago lanean, eta sare sozialetan eta kolaborazioak egiten ditut edabide ezberdinetan. Katxisla, martxea gelditzen. Saltxera utzazea, ona. Ikusi zue zeharrein deun, Oain gaineti botako dio hau, bildurri gabe, igual dana ez, gehitxo izango alako, baina erdi jeola, bai. Potentea, Potentia, bai. Oida, hau igual binarten jateko da, Binarten jateko, baina arki bete deuta. Batata zirudien txikia, baina... Eskerrak txikia zan, eskerrak bestela, Bueno, eta zu eduki sortzailea zea, baina pentsatet kontsumitzailea bai baseala. Zein da zuretzako eduki jeiteunetako bat jarraitzen desuna eta asko miresten desuna? Asko gustatzen zait Andrea Compton. Zein da hori, zeiten du? Estatu Espainiarriko youtuber bat, gainera zizen bain, zela beste sare sozial bat, zuk agian ez duzun ezagutzen, baina... Nik bain ezagutzen dut bai, ez dakitzen da. Eta gustatzen zait nola komunikatzen duen eta nola editatzen dituen bere bideoak. Bai, ze dauka energia pilo bat, eta gero dago beste bat, deitzen dela Gominuke, eta pixkat orokorrean komunikazioari buruzko... Gominuke? Bai, Gominuke. Baina, ere aipatu behar dut, eta guazen ona etortzera, ze azkenean ere lehen aipatu dugu gutxi garela, baina esan dut geroz eta gehiago, eta batzuk aipatzearen, hor ditugu TikToken, Melons V, LN, eta Jokin Pedreño. Gainera, Jokin Pedreño nik uste dut gonbidatu beharko zenuketela ona. Guantxe gonbidatuta zaude Jokin. Ze, badu, egiten du galegoz ere. Badu kontu bat galegoz. Bai, eta gero, uste dut emendikan pasatu direla ja Nepe, Kainaka, Julen Portillo. Artista Mordoba zaudete egia zan. Bueno, lagunak, hementxe eharrein deuna, Hau, bin hartin jateko, elkarrekin jango de guantxe gaur egun ikusten egian bitartian. Hore bat zu hemen izatia, jarraitu goxatzen, ikuste zaizu goxatzen dezula, eta jarraitu mingaina ematen posibioteko. Bueno, lagunak, bihar arte ni hemen izango naiz, eta zuri topatzeko, arka kuxo. Arka bikak jarraian, arka kuxo. Eta erdiko agabe. Agur, lagunak. Agur.